Politika orokorrari buruzko urtezko adierazpena egiterakoan, uste dut beharrezkoa dela gure hiriak duen egoera deskribatzen duten adierazle nagusiei erreparatzea. Eta baita ere azken urteetan bizi dugun bilakaera ikustea eta aztertzen saiatzea. 2018ko erroldak eskaintzen digun azken datuari erreparatzen baldin badiogu, Donostiak 187.118 biztanle dauzka. Esan dezakegu. Politika orokorrari buruzko urteko adierazpena. Naiz eta azkundea neurrizkoa den. Gure hiriaren biztanlegoaren zahartze prozesuak ere aurrera. Deklarazio anual de politika general. Duen erronkaren aurrean lanean jarraitu beharra daukagu da, zalantzarik gabe. Zahartze prozesu horrekin batera adierazgarria den beste fenomenoa ematen ari da ere gure hirian une honetan. Adegia, jatorriz atzerritarra den biztanlegoaren azkundea. 2017 eta 2018 alderatzen baldin baditugu, argi ikusiko dugu fenomeno hau dela hiriaren biztanle kopuruaren azkundea posible egiten duen fenomenoa. Urte batetik bestera, 108,9% hazi da jaiotzaz atzerritarrak diren donostiarren kopurua. Azkunde horrek, jatorriz bertakoak diren biztanle kopuruaren beherakada konpensatzeaz gain, Donostiak biztanle kopuruan gora egitea dakar. Bigarren datu honek osatzen du daramagun evoluzioaren argazkia. Generazio erredebu nahikorik ez duen hirian, erredebu hori atzerritarrek egiten dute posible. Eta horrek ere, etorkizunera begira beste danildo argi bat markatzen digu, integrazioarena. Segurunago gainera urrengo urteetan fenomeno hau azkartu egingo dela. Eta honek, hiri gisa, modu egokian erantzuteko prestatzera eraman behar gaitu. Jarduera ekonomikoari erreparatzen baldin badiogu, langabeziak behera egiten jarraitzen du gure hirian. Gaur egun, 108,2 langabezi tasa daukagu. Gipuzkoakoa baino 0,4 baxuagoa eta erkidegokoa baino puntu bat baxuagoa. Gainera, gizarte segurantzak dituen afiliatuen kopurua momentu honetan azken 10 urteetako altuena da gure hirian. Ez nituzke datuak erabili nahiko, halako mezu triunfalista bat emateko. Egia da, onak direla, batez ere, enplegua galtzen genuen garaiarekin alderatzen baldin baditugu. Baina egia da ere, analisi zorrotzago bat eginezkero, hainbat erronka azaltzen zaizkigula begien aurrean. Enpleguaren behin-behinkotasuna, gazteen eta emakumeen artean nabarmenagoa dena, eta enpleguaren kalitatea. Aspektu horietan lan egiten jarraitu beharra daukagu, zalantzarik gabe. Egia da ere, azken urteotan mugagabeko kontratuak azten ari direla, lehen ez bezala, naiz eta kontratu berri gehienak behin-behinekoak diren. Enpleguari dagokionean, erabat azpimarratzekoa den beste datu bat, langabezian dauden pertsonen erdia baino gehiago, 45 urtetik gorakoak direla da. Eta naiz eta segmentu horretan ere, langabeziak bera egin, beste segmentuetan baino astiroago eta gutxiago egiten du bera. Zalantzarik gabe, horrek adierazten digu enplegu politiketan esfortzu berezia non egiten jarraitu behar dugun etorkizunean. Zerbitzuen atala da dudarik gabe gure hirian aberastasun gehien sortzen duen atala. Zerbitzu hiria gara, beraz. Eta nere ustez, hori oso kontutan hartu beharreko gauza da hiria diseinatzeko orduan. Zer esanik ez, irisgarritasunaren ikuspegitik. Garrantzitsuak diren beste hainbat datu ere, aipatu nahiko nituzke, gainetik besterik ezpada. Horien bilakaerak hiriaren norabidea adierazten duten heinean. Hiriak duen formazio maila oso altua da. Gainontzeko Euskadi hiriburuekin alderatuta nabarmen altuagoa. Testu inguru horretan gainera Donostian IGGGI-ra zuzendutako inbertsioak azten jarraitzen dute. Horretan ere erkidegoko portzentairik altuena daukagu. 5.000 pertsona baino gehiago dauzkagu hirian esparru horretan lanean. Urtero azten doan kopurua da hau gainera. Gizarte ardoan, aipagarria da, gizarte laguntza ekonomikoen eskaerak behera egiten jarraitzen dutela. Eta aldiz, etxez etxeko laguntza eskariak gora. Badirudi beraz, krisi urte gogorrenen ondorioak behera egiten jarraitzen dutela. Baino, oso kontutan hartu beharra dago, egoera larrian dauden pertsona askoren egoera kronifikatu egin dela. Eta horrek beste erronka bat jartzen du gure begien aurrean. Etxez etxeko laguntza eskariek gora egiteak aldiz zerikusi zuzena dauka zahartze prozesuarekin. Datu honek etorkizunari begira gogoetarako beste gai bat jartzen digu mahai gainean.
Hiriaren egoeraren berri ematen dizkiguten hainbat adierazde aipatu ondoren, eta adierazde horiek erantzuna eskatzen duten puntuak jartzen dizkigutu da kontutan izanik, legealdi honetan garrantzitsua izango den prozesu bati buruzko aipamen berezia egin nahiko nuke. Hiri gisa, 2030 estrategia finkatzeko prozesuaz ari naiz. Asteartean, osoko bilkura areto honetan bertan, legealdi honetan zehar parte hartze tresna gisa lagungarri izango zaigun gizarte kontseilua eratu genuen. Presidente berria Daniel Zudaika aukeratua izan zen eta presidente orde Pilar Lekuona. Beraien eskutik eta batzorde iraunkor berriaren eskutik, prozesu honi ekin beharko diogu legealdi honetan. Aurreko legealdian diagnosia egin ondoren, urrengo urteetako estrategia finkatzea dagokigu orain beraz. Hirian protagonista diren eragileekin batera egingo den lana da hau. Indar guztiak norabide berdinean jartzeko asmoz. Azpimarratu nahiko nuke, prozesu honek berebiziko garrantzia izango duela. Asmatzeko daukagun gaitasunaren araberakoa izango baita etorkizunean irudikatzen dugun hiria lortzeko izango dugun arrakasta. Eta zalantzari gabe, aukera aparta eskainiko digu, erakunde eta eragileen artean indarrak norabide berean lerrokatzeko. Aurreko legealdian egindako gogo eta oinarri hartuaz ekingo diogu prozesu honi. Eta horregaitik, 2020-2020 estrategiaren eguneratzea egiterakoan ezarri genuen irudi bateratua ekarri nahiko nuke gaur ona. Gogo eta honen abia puntu gisa. Porque creo que sin duda es un punto de vista compartido sobre la ciudad que todos buscamos. Una Donostia donde la ciudadanía se siente orgullosa por sus valores expresados en una sociedad cohesionada, inclusiva e implicada, que potencia los valores comunitarios, la igualdad, la accesibilidad universal, integradora, solidaria hacia adentro y hacia afuera, así como por su labor a favor de una cultura de paz que potencia la cultura como instrumento para impulsar la creatividad y la cohesión social. Una ciudad abierta, acogedora, dinámica, diversa y cosmopolita, con carácter e identidad que ha sabido al mismo tiempo conservar y potenciar sus señas de identidad propias, donde destaca el impulso por la cultura vasca y el euskera. Una ciudad con futuro, capaz de seducir, atraer y retener juventud y talento, así como facilitar las relaciones intergeneracionales, las redes familiares y comunitarias, donde merece la pena vivir y disfrutar. Esta Donostia es también un modelo de sostenibilidad desde el punto de vista ambiental. Una ciudad competitiva que lidera el territorio de Gipuzkoa, conectada con el resto de las ciudades vascas, la eurociudad e integrada en Europa. Líder y referente internacional como modelo sostenible de turismo histórico basado en la autenticidad y la excelencia del destino y el equilibrio con la calidad de vida de sus habitantes. Ha sabido generar también toda una economía ligada a la I+D+I, como cabecera de la capacidad industrial del territorio de Gipuzkoa, habiéndose convertido en una referencia internacional en ciencia y tecnología, los servicios avanzados y las actividades ligadas a la economía creativa. En definitiva, una ciudad en la que cada persona pueda desarrollar su proyecto de vida en las mejores condiciones posibles, vivienda y trabajo dignos, ocio y cultura accesibles. Ustedet, hiriaren ikuspegi hau, guztiok konpartetzen deguda eta orain daukagun erronka da, hiri hori nola lortzen degun asmatzen danen artean jakitea. Horretara, zuzenduko ditugu gure esfortzuak baita ere legealdi honetan gizarte kontseiluarekin elkardanean. Baina horrekin uztartuta, udaletxetik ere gure ekimen ibilbide horria izango dena aipatu nahiko nuke orain. Hain zuzen ere, 2019-2023 legealdirako gobernu programaz ari naiz. Aurreko legealdian lehenengoz ekin zitzaion udal honetan gobernu egitasmo bat idazteari eta aurkezteari. Hori egin genuenean argi adierazi nuen asmoa zela etorkizunean ere gauzak egiteko modu berri hori udalean finkatuta geratzea. Eta horixe egin dugu legealdi berriaren hasiera honetan ere. Udal hauteskundeetan hiritarrek hartu dute hitza. Maiatzean izandako hauteskundeetan izandako parte hartze altuarekin, 165,17, oniritzia eman diote azken urteotako gobernu hitzarmenaren bidez lortutako egonkortasunari.
Sin duda, los resultados de las últimas elecciones municipales han mostrado el respaldo de la ciudadanía al acuerdo entre EAJ-PNV y Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra. La suma de los votos obtenidos entre las dos formaciones representa el 53% de los votos emitidos el 26 de mayo y 15 de los 27 concejales de esta corporación. Estoy convencido, tal y como señalábamos cuando rubricamos el acuerdo de gobierno entre ambos grupos, de que el acuerdo entre opciones diferentes para respaldar un gobierno municipal de mayoría en torno a un programa que afronte nuevos retos estratégicos y de continuidad y culmine proyectos y planes iniciados en la legislatura anterior es la mejor opción para el progreso de nuestra ciudad. Pero además, la elaboración de un programa de gobierno facilita la acción del gobierno y permite un adecuado seguimiento del grado de cumplimiento de los compromisos adoptados por parte de toda la ciudadanía y, por supuesto, también por parte de los componentes de esta corporación. Egin berri degun gobernu programa hau ibilbide horria izan nahi du, baina ibilbide horri irekia beti. Aldaketara irekia dagoen ibilbide horria, horrek adostasuna zabaltzeko badio dezakeen einean, eta irekia baita ere egoerak aldakorrak direlako. Ezin ukatu dezakegu bizi dugun testu inguru orokorra zalantzaz josia dagoela, batzuetan kezka sortzen duten zalantzaz gainera. Dudari gabe, horiek beti kontutan hartu beharrekoak izango dira, geroz eta azkarrago dijoan mundu batean bizigera, eta horrek eskatzen digu malguak izatea. Baina zeintzuk dira programa honetan marrasten ditugun ardatz nagusiak? Lehen ardatza, hiri proiektuak. Hemos denominado proyectos de ciudad a aquellos proyectos que tienen una especial relevancia a la hora de poder transformar nuestra ciudad. Algunos de ellos están en ejecución, otros se iniciarán de forma inminente y por otros tendremos que pelear durante esta próxima legislatura. Trataré de mencionarlos agrupándolos en función de las materias. Etxebizitzaren atalean, garapen berriei ekitea, Lorategi hirian, Esnabiden, Ilarran, Inpernuan, Aldakoenean, Antzietan eta Sarruetan. Atal honetan ere, Txomineneako bigarren fasea eta epe luzerago Loiolako kuartelen gaia lantzen jarraitu beharko dugu. Guzti horretarako ezinbestekoa da Madridgo gobernuaren egoera argitzea, eta hori, azaroaren 10-etik aurrera modu batera edo bestera, gertatzea espero dugu. Eraldaketa urbanoaren eta mugikortasunaren atalean, abiadura handiko trena eta topoa errealitate bihurtzeko pausu berriak ikusiko ditugu. Jakin badakit, beste edozein esparrutan bezala, lanek eragozpenak ekarriko dizkigute da, baina hobetu nahi badin badegu, ezinbestekoak dira. Últimamente hablamos mucho de las afecciones que las obras que tienen lugar en nuestra ciudad tienen o provocan. Es una obviedad, pero son inevitables para poder mejorar nuestro sistema de movilidad. Si queremos cambiar, el cambio exige sacrificio. Un sacrificio que se verá recompensado con la transformación radical de nuestro sistema de transporte y, por lo tanto, con la mejora de la calidad de vida de todos los ciudadanos. Desde el Ayuntamiento venimos trabajando intensamente para que las afecciones sean las menores posibles, pero siendo conscientes de que es imposible que no se den. Pretender seguir funcionando igual con una calle menos es simplemente imposible. Lo que desde luego tenemos absolutamente claro es que la prioridad, también durante las obras, va a ser el transporte público, con el que nos vamos a volcar para que las afecciones sean mínimas. Pero además de la transformación del sistema de movilidad, hay transformaciones urbanas que queremos abordar en esta legislatura. Algunas de ellas precisamente ligadas a proyectos de movilidad, otras no. En esta legislatura hay que abordar la definición y diseño del nuevo espacio que gana la ciudad gracias a la desaparición de la playa de vías de Aso. Un espacio privilegiado que nos va a permitir coser Amara y el centro. Debemos ser capaces de avanzar en la definición y gestión de este espacio de tal forma que podamos iniciar las actuaciones tan pronto desaparezcan los trenes de ese lugar. Sagüesi behin betiko diseinua ematea, ideia deiaketaren bitartez, edo Kontxako paseadekoaren eraldaketa nolakoa izan daiteken definitzea dira, hiriaren gune nagusienetan legealdi honetan izango ditugun lanak. Mugikortasunari dagokionean ere, hiri proiektu gisa jasotzen ditugu autobus zerbitzuaren elektrifikazioa, edo Intxaurrondon egin beharreko sarbide berria. Kulturaren atalean, egungo eraldaketari erantzuna ematera datorren kulturetxe digitalaren sorkuntza izango da abian jarri nahi dugun proiektu berria. Literaktun indartuz, letren festival izatera iritsi nahi dugu. Horretaz gain, artearen sorkuntzan erreferentzia bilakatzen gaituen
haizearen orraziaren birgaitzea eta mundura ezagutzera ematea. Adanoda, Ugarteko itsasargiaren proiektua izango dira protagonistak. Jarduera ekonomikoaren atadean, eskusaitzeta, bigarren taden jausa, bretxa berria eta turismo bulego berria aipatu nahiko nituzke. Ekonomiaren garapenean landu nahi ditugun esparru ezberdinetan proiektu nagusi direnak. Iraunkortasunaren atadean, mugikortasuna eraldatzeko proiektuak klima aldaketaren aurrean hiriak duen konpromisoa ondo adierazten dute. Baina horretaz gain, hondakinen gaiak ere apustuak egitea eskatzen digu. Eta horregaitik plastikozko poltsak kentzeko plana abian jarri nahi dugu. Kirolaren atadean, aurrera dijoan altzako kiroldegia amaitzea dagokigu legealdi honetan. Beharrezkoa den azpiegitura baino hiriarentzat esfortzu handia suposatzen duena. 17 milioiko inbertsioa gehiena hiriak bere gain hartua eta hori kutsatutako lurren tratamentuak eskatu duen esfortzua kontutan hartu gabe. Eta noski, legealdi honetan ere anoetako instalazioak berritzeko bigarren faseari ekingo diogu. Hiritarrengandik gertuago eta modu eraginkorrago batean jarduteko tresna gisa deszentralizazioaren aldeko apustua berretsi nahi dugu. Ekialdeko barrutiaren konsolidazioa legealdi honetan baliatuz. Y finalmente me queda mencionar otros dos proyectos de ciudad en los que queremos seguir trabajando intensamente en esta legislatura. Por una parte, el plan integral de la parte vieja. Durante la anterior legislatura hemos trabajado intensamente en la elaboración de un plan que ahora queremos poner en marcha en todos sus aspectos y contenidos. Y lo queremos hacer porque consideramos que esta zona de la ciudad merece especial atención. En primer lugar, porque es obvio que soporta una gran presión de uso que incide sobre quienes la habitan. Y eso nos exige planificar y también actuar. Y en segundo lugar, porque creo que todos deseamos preservar un lugar clave que es muestra incomparable de nuestra identidad donostiarra. Y finalmente, dentro de la firme apuesta que hace nuestra ciudad en favor de los derechos humanos, como instrumento fundamental de convivencia, queremos seguir trabajando por la memoria y la reparación de todas las víctimas del terrorismo y de la violencia. Hiri proiektu deitu ditugun horiek ardatz ezberdinetan gure hirian burutzen ari den lanaren eta burutu nahi diren lanen adierazgarri dira, baina ona hemen legealdi honetan zehar guretzat funtsezkoak izango diren 10 ardatzak. Ardatz horietako bakoitzean helburu estrategikoak eta ekintzak zehaztu ditugu. Gaur hemen horietako batzuetaz bakarrik aritzeko denbora hartuko dut. Lehenengoa, kalitatezko enplegua eta garapen ekonomikoa. Ardatz hau erabat lehentasunekoa izaten jarraitzen du udal gobernu honen iritziz. Azken finean, donostiarrek eta gure hirian bizitza erabakitzen dutenek, euren bizitza proiektua garatu adizateko ezinbesteko baldintza baita. El ayuntamiento como institución debe ser un agente activo en el fomento de la actividad económica, afianzando la ya existente y creando las condiciones para generar nuevos empleos consolidados en el municipio. En este sentido, nos marcamos como un claro objetivo promover el desarrollo económico centrado en las personas y en el talento. Y hacerlo además de modo que seamos capaces de generar oportunidades para todos y todas. Oportunidades para las personas que, habiendo sido expulsadas del mercado de trabajo, se han convertido en parados de larga duración. Oportunidades para que se produzca la plena integración en igualdad de condiciones de la mujer en el mercado de trabajo. Y, por supuesto, para nuestros jóvenes, para que puedan quedarse e iniciar su proyecto de vida en nuestra ciudad. Y lo queremos hacer en aquellos sectores que son de futuro para Donostia, aquellos en los que tenemos un alto potencial, como lo son la electromovilidad, la ciberseguridad, el sector biosanitario o la estrategia de Smart Cities, por ejemplo. En este contexto, el desarrollo de Eskusaitzeta representa una gran oportunidad para el futuro desarrollo económico de Donostia. Hemos invertido, junto con el Gobierno vasco, muchos recursos en desarrollar este polígono, el más grande de Gipuzkoa, y en esta legislatura toca llenarlo de contenido, de un contenido centrado en esas actividades de futuro. Eta guzti hori gure hiriaren ekonomia garapenean funtsezkoak diran beste atalak ahaztu gabe, noski, merkataritza, bertako merkataritzaren aldeko apustua eginez, gastronomia, etorkizuneko estrategia hiriko eragileekin batera birformulatuaz, eta turismoa, argi eta garbi, turismo iraunkorraren aldeko apustua eginez. Gizarte kohesioa, bigarren ardatza. Gizarte kohesioari ekiterakoan asko dira gizarte gisa eskuartean dauzkagun erronkak, baina dudari gabe guztiek daukate elementu komun bat nere ustez, komunitatea eraikitzen jakitea.
Dauzkagun erronkei aurre egina dizateko ezinbestekoa zaigu, gure gizartean komunitatea sortzen duten ekimenak bultzatzea. Horretarako, tresna nagusienetakoa, dudari gabe, Donostia dagunkoia egitasmoa daukagu, ez bakarra. Hirian gizarte kohesioaren alde lan egiten duten elkarteekin elkardana indartzea izan behar du beste helburuetako bat. Beharrezkoak dituzten baliabideak eskainiaz, bai diru laguntzen bidez eta baita euren lana burutzeko beharrezkoak dituzten lokalak eskainiaz. Lehen mailako arreta zerbitzua hobetzen jarraituko dugu eta gizarte bazterkeriari aurre hartzen eta arreta ematen jarraituko dugu. Baita ere, familiai eskaintzen diegun arreta, hala nola, indarkeria matxista pairatzen duten emakumeekiko arreta, eta ahultasun egoeran dauden adinekoentzako arreta hobetzea jarri ditugu, helburu. En este apartado quisiera reafirmar un compromiso que viene de lejos en este ayuntamiento y que no conoce de signos políticos. Es el compromiso de blindar el gasto social y, por lo tanto, de dar respuesta a las necesidades que haya que atender. Durante los cuatro años anteriores no se han recortado los recursos destinados a este fin. Al contrario, se han incrementado. Y quiero manifestar que es voluntad de este alcalde y de este gobierno que en el futuro siga siendo así. Si en algún caso hay que apretarse el cinturón, lo haremos en otras cosas. Hirugarren atala, etxe bizitza eta hirigintza. Gure hirian bizi proiektua gauzatua izateko etxe bizitza eskuratzea ezinbesteko baldintza da. Eta hau, guztiok dakigu, ez da gauza erreza izan Donostian, ez orain, eta ez da iraganean ere. Gazteenek sufritzen dituzte gehien horren eraginak, eta beraiek izan behar dira gure jardunaren helburu nagusia. Horregatik, garbi ikusten dugu, urrengo lau urte hauetan ezinbestekoa dela hirigintza garapen berriak sustatzea. Higiezin parkeari etxe bizitzak gehituz, mota guztietakoak gainera, babes ofizialekoak, tasatuak eta libreak. Hori egiterakoan, hiria trinkotzea izango dugu helburu. Eraikia dagoen hiria adik eta hobekien aprobetxatuz. Aurreko legealdian etxe bizitza plana idazteari ekin genion. Eta legealdi honetan, etxe bizitza plan hori errealitate bilakatzera dagokigu. Bertan jasotzen diren aurreikuspenak martxan jarriaz. Horrekin batera eta etorkizuneko hiria diseinatzeko plan orokor berria idazteari ere ekingo diogu. He oído en algunas intervenciones en este pleno que resulta necesario aprobar un nuevo plan general que responda mejor a la realidad de nuestra ciudad. Y es cierto, pero sinceramente creo que debemos ser capaces de redactar ese nuevo plan general a la vez que llevamos a cabo actuaciones concretas en distintos ámbitos de la ciudad. No creo que sea en este momento responsable dejar esas actuaciones a la espera de la redacción del nuevo plan. Debemos compatibilizar ambas cosas, más aún cuando sabemos que la redacción de un nuevo plan general es un proceso largo y laborioso y que las necesidades acucian. Azkenik, hirigintza eta arkitektura ondarearen babesa ere aipatu nahi dut. Guztiok dakigu epe laburrean tokatuko zaigula hirigintza ondarea eta eraikia babesteko plan bereziaren berrikuspen prozesuarekin amaitzea. Espero dut, berrikuspen honen bitartez, 2014ean onartutako plan berezia modu egokian eta zentzuzkoan eguneratzeko gai izatea. Funtsezkoak diren bi elementu uztartuaz. Eraikia dagoen hiria modu egokian babestea, etorkizuneko hiria hipotekatu gabe. Une honetan, daukagun arazorik katramilatxuenari irtera bilatzeko ere, arte ederretako eraikinari hain zuzen ere, hori da bidea. Gure esfortzu guztia helburu horretara zuzendua daukagu, eta zuzentzen jarraituko dugu, arrazoizko irtenbide egoki baten bila. Laugarren ardatza, hiritar balioak eta giza eskubideak. Apostamos por seguir siendo una ciudad comprometida con los valores y con los derechos humanos. Nuestro reciente pasado no puede ni debe olvidarse, por lo que seguiremos promoviendo acciones encaminadas a afianzar la memoria de nuestra historia, pasada y reciente, sobre las bases de la justicia, la verdad y la reparación, teniendo en el centro de todas estas actuaciones a las víctimas de aquellos actos violentos ocurridos a lo largo de la historia en nuestra ciudad. Giza eskubideen alde egiten dugun apustu horren adierazgarri izango dira eskura proiektuaren garapena eta giza eskubideen zinemaldiaren nazioarteratzea. Memoria historikoaren atadean aurreko legealdian hasitako bideari jarraipena eman nahi diogu. Orduan hasitako danei
jarraipena emanaz. Baina horretaz gain eta atal honen barruan gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren aldeko apustua jarri nahi dugu lehen lerroan. Benetako berdintasuna lortzeko bidean, jarriko gaituzten politika publikoak diseinatuaz eta udalaren politika eta ekimen guztietan genero ikuspegia txertatuaz. Helburu horrekin, laugarren berdintasun plana idazteari ekingo diogu legealdi honetan. Udaletik ere, biolentzia sexistaren aurka borrokatzen jarraitu nahi dugu. Punto kritikoak ezabatzen, autobusetan eskaripeko geldialdiak zabalduz, udaltzaingoak eta ertzaintzak egiten duten lana hobetuz, oro har formakuntza ardoan esparru guztietan lan eginez, beharrezkoa diren kanpaina sustatzeaz gain, zailtasunak gaindituz, gainera sinisten dugu guztion arteko elkardanean egin behar degula da hau. Badioen atal honetan ere, hiri ireki eta anitz baten alde danean jarraituko dugu. Ezberdintasunak aberastu egiten gaituela jakinda. Bizikidetzaren oinarria errespetua dela jakinda. Hurrengo ardatza, euskaran, kulturan, sorkuntzan eta aniztasunean erreferentea den hiria. Euskarari buruz aritzerakoan, uste dut guztiok bat egingo dugula hurrengo urtetako erronka erabileran daukagula esaterakoan. 2020-2024 Euskara Plan Orokorra diseinatzea eta abian jartzea tokatuko zaigu. Hau egiterakoan, zalantzarik gabe, gure hirian erabilera sustatzeko helburua izango da kontutan hartu beharreko elementu nagusiena. Zinez uste dut, azken urte hauetan jorratutako bidea egokia dela, eta hurrengo urteetan bide hori sakontzea eta areagotzea tokatuko zaigu. Hirian protagonista diren aktoreekin elkardanean, eta Euskaraldiak izan duen arrakastak markatzen digun bidea jarraituaz. Kultura dugu, dudarik gabe, hiriak erreferentzialtasunaren ikuspegitik egiten duen apustu nagusienetarikoa. Hiri proiektu direnak, aipatzerakoan esandakoaz gain, uste dut, arlo honetan hainbat zeregin ditugu da hiri gisa. Kasu batzuetan, partekatuak diren proiektuetan, Tabakaderaren, Zinemaldiaren edo Hamabostaldiaren kasuan adibidez. Tabakadera bereziki aipatu nahiko nuke. 2015ean ateak ireki zituenetik, izan duen bilakaera eta garapenari esker, azten joan den proiektua. Jadanik, eraikina bera, jarduera eta erabilera ezberdinez osatzen joan da aurreko legealdian zehar. Gastronomia edo ikustentzuneko jarduerak bertan bere baitan txertatu ditu edarik. Aurreko legealdian emandako zuzendaritza orokorraren aukeraketaren bitartez eta orain denbora gutxi aukeratutako kultura zuzendaritza berriaren eskutik, proiektuak legealdi honetan bere gailurrera eramateko baldintzak betetzen ditu, zalantzarik gabe. Bertan dauden agenteen arteko kolaborazioak sortzen duen ekosistemak baldintzak ezin hobeak eskaintzen ditu nazioarteko kultura zentroa sorkuntzaren gune nagusi bilakatzeko, bere ikuspegia zabalduz eta hiritarrekin lotura areagotuz. Baina proiektu partekatuetaz gain, udal bezala ardura nagusia, etxean daukagun altxorra, ondo zaintzea da. Donostia kultura, hiriko kulturaren bizitzaren ardatz nagusian bihurtzeko helburuarekin estrategia eguneratzea dagokigu. Eskaintza hobetuz, sarea indartuz eta batez ere sorkuntza eta ekoizpena sustatuz. Ez nuke musika eta dantza eskola aipatu gabe atalau amaitu nahi. Bere jarduera auzoetara hurbiltzea izango da legealdi honetan egin beharreko esfortzu nagusia. Hurrengo ardatza, hiri iraunkorra. Hiriok eginkizun garrantzitsua daukagu klima aldaketaren aurkako borrokan. Gure hiriak baditu baldintzak prozesu horren abanguardian egoteko. Pauso irmoak ematea tokatzen zaigu, ekonomia eta ingurumen aldetik iraunkorra izango den hiri baterantz. Aurreko legealdian, hiriak hartutako konpromisoei erantzuteko asmoz, klima DSS, 2050 akzioplana idazteari ekin genion. Akzioplan hau garatzea eta betetzea da legealdi honetan daukagun erronka nagusia. Eta ez da erreza, asko daukagu aldatzeko. Me quiero detener especialmente en el tema del transporte en nuestra ciudad. Todos somos conscientes de que si realmente queremos aspirar a cumplir los compromisos que hemos adoptado en relación a la lucha contra el cambio climático, las cosas tienen que cambiar. Y no hay cambio si seguimos haciendo lo mismo. Estoy convencido de que estamos
a las puertas de una de las mayores transformaciones que ha conocido nuestra ciudad en los últimos años. Obras y proyectos que pronto serán obras, tales como la pasante del Topo, la nueva estación intermodal de Riberas de Loyola o la estación del tren de alta velocidad, son algunas de las piezas de un puzzle que es imprescindible hacer encajar para provocar ese cambio. La apuesta por la electromovilidad es otro de los elementos fundamentales en el que debemos trabajar intensamente, siendo conscientes de que el esfuerzo económico que nos va a requerir es alto. Pero tengámoslo claro, estos son elementos que posibilitan ese cambio, pero ese cambio va a exigir también acción y decisión. Disponemos del tiempo justo para reflexionar sobre el diseño futuro de nuestra ciudad, en aras a conseguir una movilidad sostenible. Necesitamos dar saltos cuantitativos y cualitativos en un modelo en el que el peatón y la bicicleta, junto al transporte público, deben ser los protagonistas indiscutibles. Cuando citaba los proyectos de ciudad, indicaba que debíamos ser capaces de diseñar el nuevo espacio de la ciudad en EASO para estar en condiciones de abordar su ejecución tan pronto como los trenes desaparezcan de este ámbito. Lo mismo diría en este caso, con nuevas y ambiciosas peatonalizaciones que limiten el acceso y la capacidad de nuestras vías a los vehículos particulares. Sé que es un tema que genera debate y genera polémica, pero creo que todos somos absolutamente conscientes de que todas las ciudades europeas se hallan inmersas en ese proceso. Un proceso que es imparable y que también nosotros debemos ser capaces de abordar. Garraio azaritu naiz. Jakinda klima aldaketaren aurkako borrokan egiten ditugun esfortzuak horretara zuzendu behar ditugula. Eta horrekin batera, beste esparru garrantzitsua eraikinetan eman beharreko energia transizioa izango genuke. Zerga arloan pizkarriak eskainiz edo diru laguntzaz bideratuz, eta baita ere, plan orokor berria idazterakoan gai hau idazketa horretan erabat txertatuaz. Urrengo ardatza, hiri irisgarria, garbia eta zaindua. Bizitzeko hiri bat, erosoa, garbia eta segurua den hiria da. Helburu horrekin, legealdi honetan, abian jarri nahi dugun ekimena, irisgarritasun plana izango ditzateke. Tresna honek, urrengo urteetan, esparru honetan hiria hobetzea ekarriko digu. Helburu horrekin, planean jasoko diren ekintzak gauzatu ahalizateko urtero aurrekontuetan dotazioa jartzea aurre ikusten dugu. 2020 urterako aurrekontuak jada bere baitan jasotzen du helburu honi zuzendutako kopurua. Legealdi honetan ere, garbiketan eta mantenuan dauden gabeziai aurre egitea jarri dugu helburu. Jakina da ardo hauetan eraginkorra izateko bi bide egon ohi direla. Gauzak gehiago zaintzea eta ezikintzea edo mantenura naiz garbiketara baliabide gehiago zuzentzea. Bi bideak dira beharrezkoak eta bi bideak landuko ditugu. Adibidez, tamaina handia duten hondakinak kadean utzi beharrean etxez etxe jasotzeko programa zabalduaz, edota ingurumen hezkuntza eta gizarte hezkuntza sustatzeko ekimen pedagogikoak burutuaz. Hiri erosoa, zaindua eta garbia izateaz gain, hiri segurua ere izaten jarraitu nahi dugu. Gaur, esan dezakegu gure hiria segurua dela. Horrela da datuak aztertzen baldin baditugu. Gure inguruari erreparatzen baldin badiogu, atal honetan ere gure hiriak zenbaki hobeak eskaintzen dizkigu segurtasunari dagozkionean. Baina ez da nahikoa, eta gai honekin ere lan gehiago egin dezakegulakoan gaude. Eta gure hiriaren segurtasuna beraz, hobetzea daukagu helburu. Ertzaintzarekin koordinazioa eta elkarlana areagotuz. Teknologia berriek eskaintzen dizkiguten aukerak baliatuz. Hiritarrengandik gertuago lan eginez, eta delitu mota berriek eskatzen duten trebakuntza landuz. Udaltzaingoari dagokionean, argi dago, une honetan daukagun lehentasuna, plantilla osatzea eta egonkortzea dela. Horretara bideratu ditugu esfortzu guztiak. Azkenik, eta baita hiri segurua lortzeko helburu horretan ere, babes zibilaren ardoa, udal emergentzia plana berritzea dagokigu legealdi honetan. Urrengo ardatza, oreka eta lurralde kohesioa. Ardatz honek eskatzen diguna da, hirian egiten diren aktuazioak lurralde ikuspegitik orekatuak izatea. Eta gainera, udalak inbertsio bitartez bideratu ditzazken hobekuntzak oreka hori bilatzera zuzentzea. Ez bairi gabe, azken urteotan egindako inbertsioi erreparatzen badiegu, eta baita une honetan egiten ari direnak eta programatuak dauzkagunak, esfortzuaren pisua handiena beharrik handiena duten auzoetara bideratu da. La zona este de la ciudad y de las riberas de Durumea
han sido y son, sin duda, los dos ámbitos en los que se ha concentrado el esfuerzo inversor del Ayuntamiento durante estos últimos años. El ensanchamiento del río, la sustitución de puentes, la promoción de nuevas viviendas, la próxima boulevardización de la travesía de Loyola, una vez ejecutada por ETS la nueva estación, son ejemplos de la profunda transformación que está sufriendo esta zona de nuestra ciudad. Transformación que será completada en los próximos años con la finalización del ensanchamiento del cauce del río y los desarrollos de vivienda previstos. Todo ello con la implantación de equipamientos en el nuevo Chominenea. Sin duda, este avance imparable deja cada vez más en evidencia la necesidad de contar con el espacio que en este momento ocupan los cuarteles de Loyola. En lo que a la zona este se refiere, empezando con la transformación del barrio de Herrera, de la mano de los nuevos espacios públicos, pasando por la construcción del nuevo polideportivo de Alza que ya he citado y la mejora de todo el entorno, así como la actuación de mejora en movilidad vertical, podemos afirmar que el esfuerzo realizado por el Ayuntamiento y otras instituciones en los últimos años está empezando a dar sus frutos, y también de cara a futuro. Sin duda, el traslado de la actividad industrial que queda en Jodastokita nos permitirá en los próximos años continuar con la profunda transformación de esta zona del municipio. Badaude, beste hainbat proiektu eta ekimen, irian zehar kokatuak. Bai mugikortasun vertikalari dagozkionak eta baita hobekuntza urbanoari dagozkionak, baino bada bereziki aipatu nahiko nukeen auzo bat. Amara auzoa. Aurreko legealdian jada aipatzen genuen beharrezkoa zela auzo honen berpiztea albidetuko duen plangintza lantzea. Lan hori parte hartzea taldearen eskutik burutu zen aurreko legealdian eta bertan jasotako hainbat ekimen exekutatzen ari dira. Adibidez, Antxo Jakitunaren hiribidearen birmoldatzea edo beste batzuek exekutatzeko prest dauzkagu. Kasuan Isabel Bigarrenaren urbanizazio berria. Uste dut hurrengo urteetan plangintza honi gogoz ekitea dagokigula eta dauzkagun baliabideak helburu honetara zuzentzen joan behar garela. Aurretik aipatu ditudan inbertsioen amaierak albidetzen diguten heinean. Urrengo ardatza, hiri osasuntsua. Hiri osasuntsua eta hiritar osasuntsuak izatearen aldeko apustua egiten dugu. Eta dudari gabe, helburu hori lortzeko orduan, kirola dugu tresna nagusienetarikoa. Gure hiria eredugarri da horretan, baino danean jarraitu beharra daukagu hemen ere. Horretan ere, hobetu behar degulako. Kirolak gure hirian duen arrakastaren kakoetako bat, hiriak dituen kirol instalazioak dira. Beti izaten dugu gehiago eskatzeko joera, baina uste dut aitortu beharra daukagu da leku gutxitan topatu daiteke da gure hiriak duen kirol instalazio kopurua eta maila. Hirian zehar banatuak gainera. Horiek hobetzen eta zaintzen lana daukagu, eta baita ere beharrezkoak diren kirol instalazio berriak eraikitzen. Aipatutako altzako kiroldegiaz gain, adibidez, jokei zedai berria zubietan, anoetako estadio txiki berria edo merkearreko futbol zedai berria. Ez nuke saiestu nahi hauteskunde garaian eta gerora ateratako anoetan badioan hitzeko instalazio berria eraikitzearen gaia. Dudari gabe hori ere beharra delakoan nago, baino hiriak bakarrik ezin dio horri aurre egin. Aldundiarekin gaia dantzeko maila eratu, eta bertan aukera ezberdinak aztertzeari ekin nahi diogu. Guztiontzako aukera onena izan daitekena burutzeko asmoz. Eta gogo eta horretan, dudari gabe, Ilunberen inguruan dauzkagun kezkak eta proposamenak mahai gainean jarriko ditugu. Egiten denarekin bateragarria izan dadin. Gogo eta, pero además de las instalaciones deportivas, creo que otra de las claves que puede ayudar al fomento de la práctica deportiva en nuestra ciudad es la mejora y ampliación de los servicios que ofrece la Kirol Txartela, algo que ya venimos haciendo desde la anterior legislatura y que vamos a seguir haciendo en esta. Última mejora que quiero mencionar, por ejemplo, la posible utilización en Riberas de Loyola de la Kirol Txartela. Y finalmente, no quiero dejar de pasar este punto sin mencionar algo que, gracias al esfuerzo de muchas personas y entidades que tiene esta ciudad, está sucediendo. Somos referente en lo que a deporte femenino se refiere y queremos serlo más, apoyando con fuerza y con recursos el deporte femenino, caminando también en este ámbito hacia la efectiva igualdad entre mujeres y hombres.
Azken ardatza, gobernu onaren ardatza. Azken ardatza hau, aurretik aipatutako ardatz guztietan arrakasta izateko baldintza da, zalantzarik gabe. Nuestro ayuntamiento ha de ser un ayuntamiento comprometido con los principios de servicio al ciudadano, transparencia y accesibilidad. La modernización administrativa es un eje de acción central, mediante el que debemos ser capaces de mejorar los servicios que ofrecemos a los y las donostiarras. Queremos adaptar la administración municipal a los estándares de calidad del siglo XXI, incorporando los avances tecnológicos existentes que permitan una relación más fluida y ágil con la ciudadanía. Y esto exige esfuerzo, tiempo y recursos económicos, no solo buena voluntad. Iniciamos este proceso durante la última legislatura, de la mano de un plan de equipamientos que busca la mejora de los servicios que presta el ayuntamiento, plan que continuará su desarrollo a lo largo de la presente legislatura. Pero más allá de los equipamientos, queremos seguir modernizando y mejorando procesos. Dar un nuevo impulso a la atención ciudadana, continuando con la implantación del nuevo UDADINFO como servicio de atención integral al ciudadano. Eta hori guztia posible egiteko, erakundearen antolakuntzan aldaketak ere egin ditugu. Garrantzitsuena, koordinatzaile orokorraren sorrera izan da. Figura berri horrek, udaletxeak departamentuka aritzeko duen joera gainditu eta jarduteko modu berri bat ezarri nahi du. Modu zeharkakoan, proiektuka lan eginez. Aldaketa handi baten atarian gaudela azpimarratu nahiko nuke. Udaletxearen funtzionatzeko moduan bide berri bat irekiko duena. Azkenik, azpimarratu nahi dudan beste aldaketa garrantzitsu bat suertatu da udalaren antolakuntzan. Bete-betean gobernu onaren helburuak lortzea bilatzen duen aldaketa. Herripartaidetza zerbitzua lehendakaritza ardoan kokatzearena. Eta aldaketa hau ez da noda nahikoa. Forma aldaketa baino askoz gehiago adierazten duedako. Eta askoz haratago dijoan aldaketa da. Erabat zeharkakoa den departamentu batean kokatzerakoan partaidetzak udalaren ekimen guztiak modu eraginkorrean bustitzea bilatzen baitugu. Amara ardatzak aipatu ondoren, eta nire hizketaldia amaitu aurretik, aipamen bat egin nahiko nioke 2020 urterako aurkeztu dugun aurrekontuari. Azken finean, udaletxe honek dituen tresnen artean hau baita, tresna nagusienetako bat ditugun asmo eta helburu guzti horiek betetze aldera. Aste artean, gobernu batzordeak 2020-erako aurrekontuak onartu berri ditu. Aurretik aipatutako ardatz guzti hauek gauzatzeko tresna nagusienetakoa. Orain, taldeek aztertu eta zuzenketak egiteko epea irekiko da. Abenduan, onartuak izan daitezen. Lehenik eta behin, udal gobernuak duen jarrera irekia azpimarratu nahi dut. Zabalduko den eztabaida prozesuan egingo diren proposamenak aztertzeko eta baita negoziatzeko ere. Baina jakina, hori guztia udalak dituen ahalmenen mugaren barruan. Ogasun aldetik egoera onean dagoen udaletxea daukagu. Diru sarrerak sortzeko gaitasuna duena eta zorpetze maila baxua duena eta hori horrela izaten jarraitzea nahi dugu. Aurrekontu proiektuak hori hartzen du kontutan. 2020ko aurrekontu kontsolidatua, udal elkarte eta sozietateak kontuan hartuta, 2019koa baino 7,5 baxuagoa izango da. Eta ondorioz, 142.540.686 eurotakoa izango da. Aurtengoa baino txikiagoa da. Aurten, aurrera eramaten ari diren zenbait inbertsiok gailurra jo dutelako. Eta datorren urtean, ez dutelako hainbesteko eraginik izango. Udalak eskaintzen dituen zerbitzuei dagokienean, horrez dago bera akadarik. Alderantziz, zerbitzu horiek hobetzen jarraitzeko bideari ekin diote eta igokuntzekin baiestatu daiteke hori. Aipatzearren, gizarte gastua indartzeko konpromisoarekin jarraitzen dute aurrekontu hauek. Hortaz, udalak 31,7 milioi euro bideratuko ditu, gizarte babesa eta sustapenarekin lotura duten aurrekontu sailetara. Hau da, 2019an baino 103 gehiago. Igoera honekin eta kontutan hartzen baldin badegu, aurrekontuaren zenbaki osoa baxuagoa dela, sail honek bere pisu erlatiboa nabarmen handitzen du datorren urtera begira.
Gobernu programan aurreikusten diren proiektuek eta egitasmoek aurrekontuetan bere isla daukate. Eta beraz, abian daudenak bukatzeko aukera emango digute, altzako kiroldegia, igerideko eta ingurunea barne, eta berriak hasteko aukera ere, Loiodako bulebarizazioa edo Iztuetako zubia den kasuan. Aurrekontuei eskainitako atal honetan aipamen orokor bat egin nahiko nuke hala ere. Kontutan hartu dezagun. Ya he señalado que tenemos una institución que presenta una situación económica equilibrada y solvente. Y creo que así debe seguir siendo, lo cual nos exige hacer un ejercicio permanente de rigor presupuestario. El fortalecimiento del área financiera con la incorporación de una nueva dirección va precisamente en esa dirección. Vemos una evolución de incremento del gasto corriente. Por una parte, por la ya señalada mejora de los servicios que presta el Ayuntamiento y por otra, por la actualización de las retribuciones de los trabajadores municipales después de muchos años de congelación. Era necesario que se produjera una recuperación del poder adquisitivo perdido después de 2 años de crisis que hemos sufrido y las consecuencias que hemos padecido. Algo que, en parte, ya se ha producido en este ejercicio 2019 y se seguirá produciendo en el ejercicio 2020 según la previsión presupuestaria. Los incrementos retributivos son incrementos que superan las actuales previsiones de evolución del IPC, lo cual es lógico, puesto que de lo contrario no se produciría una recuperación de dicho poder adquisitivo. Pero, sin embargo, en lo que a ingresos corrientes se refiere, los incrementos de los impuestos propios del Ayuntamiento son inferiores a ese incremento. Esta es una situación que a medio plazo tendremos que tener en cuenta, puesto que aunque en este momento no nos genere problemas, a futuro puede ser fuente de desequilibrios que deberíamos tratar de evitar. Eta azken puntura nijoa, amaitzera nijoa. Aste emankorra izan da lau lanegun besterik ez dituen aste motz hau. Aste emankorra udaletxearentzat. Aurrekontu proposamena, gobernu programak, gizarte kontseiluaren eraketa eta gaur politika orokorreko eztabaida hau. Esan dezakegu legealdi berrian motor guztiak martxan dauzkagu da jada. 50 minututan hiriaren egoeraren azalpen bat egiten eta etorkizuneko erronkak irudikatzen saiatu naiz. Ez da gauza erresa. Ez behintzat markatutako denbora bete nahi baldin bada. Azken finean gaiak oso luze hitz egiteko aukera eskaintzen baitu. Laburbiltzen saiatzeak beti izan ohi du edo ohi ditu arriskuak. Eta agian hemen zaudeten gainontzeko 28 zinegotziak gauzaren bat edo beste gehiago edo gutxiago azpimarratuko zenukete. Hori da, hiritarren ordezkaritza honek osatzen duen udalbatzak eskaintzen duen aberastasuna. Gutako bakoitzak ematen duen ikuspuntuak guztiak aberasten gaituela. Azken finean, segurunago, guztiok helburu bera partekatzen degula. Gure hiriarentzat eta gure hiritarrentzat onena dena egiten saiatzea. Udal gobernu honek eta nik neuk ikuspegi hori daukagu eta izango dugu gure dana aurrera eramateko orduan. Inor ez da egi osoaren jabe. Eta politikan, bizitzaren beste ardo guztietan bezala, entzuten jakitea oso importantea da. Gure hiritarrei entzutea noski. Eta gure hiritarrek aukeratu dituzten ordezkari anitzak entzutea ere bai. Somos una corporación que representa la diversidad que habita nuestro municipio, con puntos de vista diferentes, discrepantes, pero creo que con un objetivo compartido, tratar de buscar siempre lo mejor para nuestra ciudad y para nuestros ciudadanos. Sinceramente lo creo, y lo creo de todos. En el contexto político que nos está tocando vivir o padecer, y a las puertas de una nueva cita electoral, la campaña se inicia hoy a la noche, creo que deberíamos seguir siendo capaces de preservar en este ayuntamiento una forma de actuar arraigada en firmes valores democráticos, en el respeto, el diálogo y el entendimiento. Los ciudadanos nos piden, diría yo que nos exigen, que seamos capaces de actuar y trabajar para tratar de solucionar problemas, no para crearlos, debatiendo a fondo sobre las cuestiones que nos atañen, con madurez democrática y sin descalificaciones, tratando de llegar a acuerdos, si es el caso dejando a un lado posiciones partidistas en aras a lograr mayores acuerdos que beneficien a la ciudad que todos queremos. Por mi parte, pienso esforzarme todo lo posible para que así sea.
Uste dut, udal honek, garai gogorrak bizi ondoren, azken urteetan bizikidetzan aurrera pausoak eman dituela. Eta ematen jarraitu behar duela. Hori guztion esku dagoen gauza da. Nere aldetik, hori horrela izaten jarraitzeko prestutasun osoa adierazi nahi dizuet. Eta helburu horretara bideratu beharreko indarrak bideratzeko prest. Uste dut, Donostiak eta Donostiarrek merezi dutela. Eskerrik asko.